Hogeigarren atala. Bat. Nor naik dauka bakean biltzeko eta elkartzeko eskubidea. Bi. Inor ezingo da behartu elkarte bateko kide izatera. Elkartze askatasuna da gure asmoak talde gisa adierazteko edo gure interesak defendatzeko daukagun bitarteko bakarra. Baina munduan ez dira gutxi, elkartze askatasunari egiten zaizkion murrizketak hainbat estaturen aldetik. Esaera zahar batek honako hau dio. Goze den pertsona bati arrain bat ematen badiozu, gaur bazkalduko du. Baina arrantza egiten irakasten badiozu, gaur, bihar, etzi, bizi guztian bazkalduko du. Horregatik, bidezko merkataritzaren sistemak ekoizleen esku uzten du irabaziak non, nola, noiz eta nork inbertitu erabakitzea. Modu horretan, haien garapena indartzen laguntzen da.